Primeran, bebi, 120 egia biribila. Egunon, Mariana, zenararen ama. Kaixo, bere irakaslea naiz, esaidazu, zerbait gertatu alda? Bai, begira, atzoenara etxera etorri zen eta lurra borobila dela esaten hasi zen. Nola ez dut ulertzen? Hori, lurra borobila dela, eta gure etxean terraplanistak gara, hau da, lur planeta laua dela sinesten dugu. Beraz, ez sartu horrelako ideiarik buruan, mesedez. Baina lurra borobila da, hori da egia. Aizu, zure ideiak inposatu gabe, Nik nire alabaren hezkuntza erabakitzeko eskubidea dut, eta etxean erakutsiko diogu. Zentzugabeko elkarrizketa ez da hala? Orain, kendu terraplanismoa eta jarri genero berdintasuna. Emakume eta gizonak eskubidetan berdinak garela, guztiok gizartean parte har dezakegula, gure gorputza ezagutu behar dugula, besteen sexualitatea, sentsibilitatea eta desioak errespetatu behar ditugula, edota ezetza, beti dela ezetz, ez dira hautazko baloreak, lurra bezain biribilak diren egiak baizik. Lotxa emango lidake nere alabari etxean hau ez erakustea, eta lotxa emango lidake modu berberan guzti hau eskolan irakastean haserre bizian jarriko banintz. Beraz, eskerrik asko nere aurrari ikastetxean ere eskolae erakusteagatik.